Txorienetarrok, eguerdion eta ongi etorriak gurera, beste astebete hemen, goxo-goxo beti bezala, eta goxo-goxo bizentzutan, goxo-goxo gaudelako hemen epelean txorienen, eta gaur astelen gozoa ditugulako. Hau da, postren eguna, ero gauza gozoa prestatzeko eguna. Nik gaur errezeta badauka bere historia, gero joan pixka kontatzen. Bai, ingo du sabarina. Sabarine tarta bat, gero olako marmelada lurrunetan jungo dana, fruitu gorri batzuekin da hori, eta gero kontatuko izu pixkat gehiago. Moldeak hemen Patrik utzi dizkit, hone dia donete txikia egiteko, eta honet donutzak, sabarina berez haundian izango zen, beti zuloarekin erdian, sabarin moldea, gu txikia berditugu, eta hau azteko, eta bigarren errezeta moduan, mundu guztiari gustatzen zaion zerbait. Brownia, ur kremarekin. Zein, honena... Abeslariena? Ez, Rosaliak zauen, honen bertxio erreza. Nik ingot bertxio klasikoa. Bai, eta gero itzen godu horren inguruan. Bueno, az gaitezen lanean, eta gure lehen errezeta horrela joango da. Esne epela, legami freskoa eta azukrea robotean sartu eta pala erekin ondo nahasi. Arrautza gehitu, jarraitu nahazten, eta gero irina baetu gatzarekin gehitu eta landu pixka bat. Gurina gehitu, landu, mauka batean sartu eta gure moldeetan irekiko dugu. 180 gradutara 12 minutuen labean sartu, atera eta utzi osten. Almibar bat egingo du espezie ezberdinekin, azukrearekin, urarekin eta laranja patxarrarekin, epeltzen utziko du, eta gero txantilli bat montatuko du, eta bukaeran izango da. Sabarina, marmeladarekin margotuko dugu, fruitu gorriak eta txantilli herrian jarri eta zerbitzatu. Orduan, gaur, egun berezia, gaina gaurkoa kapikua da, egun da bat txoriene denboraldi honetan, txorienen bertan, bitu, otzailean amarrote ditut, datornen, iontan. Zuma programa di horrek. Ez dakit, baina, 2000 eta piku ero juguna, izolako bat. Bene? Bai, batzu badie. Nik honekin bosteun. Nik honekin bosteun. Borretxe, pentsa. Eta bosteun be, denbora askar basatzen da. Errez esaten di, ez da, 2000 eta piku. Sabarina nik eskolan inda daukat, Martinenean iten gendun, eta nik horatzen naiz, biru hartzidura ezberdin iten genizkiola, eta neiko lan iten ematen zigula. Gero, egia da, Frantzian egon itzenean, gorka horzan, Didier Udilen gozogintzako buru moduan, eta berak, bazeukan bere kuaderno zoragarri hau, errezetak gaina marrazkita guzti bialtzen zigula dana, aurkezpena nola izango zan, osai bakoitza nun jungo zan, hemen, eta hau, babana, berez baba da, sabarina baba moduan deitzen da, hemen jungo zan erdian, gero frutu gorriak, makaroi batzuk aldamenean, eta berak egiten zuen moduen ez zuen hartzitzen usten, eta gero dauka liburu bat etxian baita, nola daue gozogi hau famatua Valentziakoa, beria duna hori... munduko bat. Eta horrek ere ez du, gaur ingo du moduan egiten du, baina nik bi eratara frogatu dut, eta hauk, ez dakit, ezberdina geratzen da, kontua da. Lanean ez gaitez. Lehenengo, esne epela. Esne epela hemen. Jarriko dugu, olako gailua baukazue, hobeto. Eta palarekin, garrantzitsua pala erabiliko du, raketa. Legami freskoa ez baukazue, hemen 10 gramo dauzkagu, beharko genituzke lehorra 5 gramo, 3 da 5 gramo bitartean. Ona sartuko dugu, azukrea ere bertan sartuko dugu, eta arrautzak ere hasieratik, eta holan irabiatu ingo dira. Arrautzak 125 gramo dira, gutxi gora bera, kalkulua indut, eta 2 arrautza tamainen arabera, handia badira, 2 beharko ditu, eta ertainak ero badira, 3. Orduan, hauek sartu, eta hemen jarriko dugu, ondo, nahasi arteana, eta ondo birrindu arte arrautzak. Eta jongo naiz bitartean, irina gatzarekin baetzen. Oso ondo, errezetia berez Frantzian sortu zen, baina jatorri dauko Polonian. Edo da, Polonianeko errezeta baten egokitzapena, ez? Ezako. Gaur egungo sabarina, Jan Anselm Briand Sabarinek sortu zauen, 1726an, 55an jaio zen, da berazan gastronomo frantzes bat, eta bazeuen Poloniako errezeta bat deitzen zela baba o ron, baba,
Eta berak, sabarin hitza esan sotzen, eta gaina, hobetu inzauen errezetia, baba originala, zanolako bizkotxo bat nahiko lehorra, eta berak intzauena da, ronean, moskortu, eta horrek eman sotzen, beste zapore bat, eta, Haue jendeak, orokorrean moskorrak ulertzen du, borratxos. Borratxo moduan da. Azkenean, almibar bat egiten du, baina ez da almibar, bizkotxo bat egiten du, parkatu, eta bizkotxo hori ez da, bizkotxo gehiago erabiltzen da irin gogorrak erabiltzen digu, legami freskoak, gehiago doa, ogi familia aldera, baina gero garrantzitsua da almibar bat egitea oso zaporetsua, eta erabat moskortuta. Hau da, 15 minutuan almibar horretan sartuko dugu, zurgatu dezan bizkotxo horrek almibar guztia. Orduan, ahora sartzen dugunean, likido pila bat izango dugu, Hau, nasita. Ja. Eta oin esan dako, egingo duguna da, hemen, irina eta gatza paetu, eta erobotako izku, eta hemen esate dute, gluten ez du lantzean, orduan, eserrez, nastea bakarrik izango da. Sartuko du, 3-4 buelta, ondo dena nasianean, gurin urtua gehituko diogu, eta gero mauka batean sartu, eta irekiko du gure moldetan. Oso ondo. Eta, ez da honek, ez egisa esan, arrakasta izan zauen, eta horrezkero Frantziatik zabaldu zan, Errumaniara, Hungariara, Austriara, eta Euskal Herrira ze Euskal Herriko, pertsona holan esanguratsu baten liburuan agertzen da, eta horrezkero Euskal Herrixan zabaldu zan, eta bera da, parabereko Markexa, hemen behin baino gehiagotan berbain dugu, Maria Mestayer de Etxaueri buruz, eta hementxe berak argitaratu zauen La Cocina Completa liburuan 1933an bertan agertzen da sabarina bizkotxoa. Hau da gozogintzako egin zuen, gozogintzako liburu, hori txikiagoa da, eta gozogintzakoan ere bada horretik ekarri zuet, ze hemen banekien ziur bazagoela, baba moduan agertzen da, agertzen da egun da pikugarren horri aldean, ez dut markatu, baina hemen atzenean dauzkazu aurkibidea, eta behera jun behar zara, baba, babarrunak ez, baba. Baba, 180 eta baba desberdinak dauz. Baina gero kontua da... Montgomery eta San Honore. Da nik esaten nuen errezeta. Hau da, hartzidura lehengo egiten du olako orantza antzeko bat, amahore antzeko bat egiten du, gero irina eta arrautzak egiten doa, hartzidura bat, berriro beste nasketa bat egiten dio, beste hartzidura. Orduan arek, nik horatzen naiz, behin baino goietan txorienen egin izan dute errezeta hau, eta, lana zeukala pila bat, eta, hau txorienen egiteko. Betxu luzia da, Betxu nuna zen da, eta zema daukan. Eta gainera, betxu, hemen bauka bat, baba izanekoa eta sabarina. Eta esaten dago, antzerakoa dela babana, baina, hori jartzen dago, antzerakoa da babana. Errazta igual desberdina izango. Limoi azala pixka bat ere, limoi baten, oso baten azala gehituko dugu. Gogoratu olakoa limoi erabiltzen duzuenean, beti ondo garbitu, ze hauei argizariak eta botatzen dizkiete. Eta gero hau, hor gehituko dut, arrautza, esnea eta legamia daukagun gopor horretara, pixka nahasi, eta, hemen, beira, hau truko moduan, mauka bat, sartzen duzu hemen, eta punta, niko likidoa geratzen da. Orduan, punta hemen sartu, eta holan ez da gero ezegu eroriko, eta bete, eta gure molde ezberdinak betetzen. Nik esan, Patri, froga egin dudala, eta egin dut. Nasketa berdina hartu eta hartzitzen utzi dut, altzatzen, eta gero beste bat altzatu gabe. Eta iretsuagoa, desente geratzen da bestea, hartzitzen utzitakoa. Hane guztut, hobeto dagoela, baina egia, gorkaren apuntetan, eta Calatrava, ezkera holako zukalde, bestea, neko... Calatrava arkitektu zen, Valentziakoa baina arkitektu. Ez, holako izen, berez, etorriko zait. Berean ere, dauka gorkaren errezeta berdina, eta, nik egia esan, hori gaur ingo dizueguna, oso erresa da, eta emaitza ondo da, gero dauka txantilli bat, fruitu gorriak, marmelada. Zeatarako da txanto? Hor txarra ezin da hor zekula. Laranja azkenean erabiliko zu, patxarra prestatzeko eta marmelada prestatzeko. Almibarra erabiliko dut, almibarra erango du hemen laranja sala, baita izarra nisa ere eramango du, kanela
eta piper beltz, Jamaikako piper beltza, aipat izan dagoela gozo gintzan ere erabiltzen da, Jamaikakoa. Gero, laranja patxarra, eta laranja patxarra hori, hemengo lortutako almibarra, marmelade pixkat ingo diot, eta gero azkenean sabarina margotu ingo dut horrekin ere. Orduan, bueno, laranja nabarituko duen, Torre Blanca, la leche, hori da. Torre zait. Sukaldari barentziarraren... Sukaldari ez gozogila, bera da gozogila, hau ez da sukaldaria. Horrek, gorka bezala iten du. Eta ziur, gorkariko konfiatu da. Opa, gorka lasa. Txurienen izan genuen. Oso ondo, gastronomian egisa da, ohikoa dela, solako elikagai laranjak eta aurkitzea, eta hau da, osagai batengatik, ze elikagaiek izaten dut karotenoidea. Hori aukitzen dabe, kuiak, azenarioak, mertxikak, eta, osagai desberdinako lan oso laranjak dienak, normalian, hau izaten dabe, ez? Eta, hau oso ohikoa esan, ez dakit nire garaia nolan, nerabiak eta ginenien, bantxe, azenario batzuk, ez dakit, entxaladan edo kreman jango itxu, segero morena jartzia gurot. Hori benetan zan. Hori jendiak itxen zauen, ez dakit ze eragin daukan edo ez dakit hori benetan izeten zan, baina egisa da, elikagai horrek danak, zela aberatsak karotenoidea. Karotenotan, bai. Eta hori, ez dakit ona izango dan moreno garteko ez, baina... Babesteko esan ona? Eguzkia gandik ero babesteko ere laguntzen du, uste, eszenario? Igual bai, ez dakit. Horrendako kremak be bai. Hor, egia da biztana bai zan, eta biztana zan hori gezur batetik zetorren. Bueno, biztana bai. Bai, hor, bigarren mundu gerran, zegoen, Errusiako pilotu batzuk emakumezkoa zielak eta oso ona zirela eta honek radarrak eta berez euskaten da hori eta esateko bizta ona alemanek gezurra esateko horako mazan zan, azenario pilloa jate zituztela esaten zuten, baina bere radarronak eta euskaten da. Eta hortik geratu da. Ontsi baukeu beste elikagai laranja berri bat, ordiziko askokan aurkitzu daitekeena. Romanesku laranja. Laranja beha balda. Romaneskua bakitzu, badala olako, azalorian familiko landare barazki politenetakoa. Bada politxa, hipnotikoa da, berai begira ibotea, normalean berde argia izaten da, eta laranja dau, ze Arantxa Iparagirrek Ibarran bauka baserri bat, eta bertan ekoizte ditu. Eta, zaporia nahiko antzerakoa dela, romanesku berdiana, baina, koloria originala, beraz, nahi badozue probau, Ibarrara, edo ordizi da joen, eta hor eskura. Egia da, badauzkagu guk hemen eta erabili izan ditu. Asa gorria, asa normal, gero baita zerbak ere badaude gorriak, horiak eta, baina zapore aldetik, ez da, hola, ez da aldatzen. Gehiago izaten da, politxak dielako ikusteko eta, baina ez. Gurin urtua, hemen, jetxi dut paretetatik irina geratu dena, gurin urtua gehituko digu, eta hartzen duenean, zeituan bertan, gure maukara eta jungo gara moldeak betetzen. Bien bitartean, almibarra egite jarriko du. Horretako, litro bat ur, 400 gramo azukre, normalean, erdia izaten da azukrea, 500, almibar normal bat 500eko izango da, guk 400 botako ditugu, eta, hau, bi vuelta, harin, a ver, kanbora. Eta hemen esan dakoa. Guk, anisa, izaten maizua hemen vainilla ero adar bat ere oso ondo. Kanela, gero gure honek Jamaikako piper beltza, azukrea, esan bezala, lepo, eta laranja esala sartuko dio, eta hau, martxan jarriko du. Bakarrekin behar dugu, ez dugu nahi inungo punturik eman, ez dugu behin irakiten azten danean, eta ikusten dugunean azukre guzia desagertu dela, hartu, eta itzali du, eta utziko du pausatzen. Oso ondo. Goxua. Goxua. Eta usainona. Noita. Horan, inbeste espeziakin. Zigorzuk, zelan definitutuko zinun zure belaunaldiko kosinatzeko estilua? Emagotzu pista bat. Bota. Pista bat edo, nundik norakoa, ez? Ze egon gara berba itxen,
hori ez, parabereko markesan sukaldaritzan inguruan, asteazkenetan itxe ditugu errezeta klasikoak, euskal sukaldaritza berria sortu zabien pertsonak, ez, 80. hamarkadan, bai, hori beste estilo bat izango zen, eta azkenean egisa da belaunaldi bakoitzak badaukala bere estiloa, ez? Aintzinako errezetan ikusten dugu, diela errezetak, nortasunakin, koipiakin, geixenak, aukitzen dago, ez da holan laiterakoak estia, asko. Ez dakit, lehenko gunean adibidez... Lan iren zuten lehen, izu, ez ziren, bulego baten ordenagio baten horregatik, baina, bueno, horregatik eta osasun kontua gatxik eta bebaia, gaur egun ez da itxen, adibidez lehenko gunean, nabien hementxe, Miramoneko pertsona batekin berbaitzen, eta berak gozo gintzan oso aditua zala, baina ez da, eske geroz eta gutxiago itxen doze. Claro, nire zen arraia ez da azukarrik jaten. Alabiak, besta. Lehen lagunek, besta. Nik, karo, ez dut pastel bat inbier, gero, nik dana jateko. Orduan, geroz eta gutxiago... Edo bai, baina, bueno, ez astero. Orduan, geroz eta gutxiago itxen zauela, da lehen zala, gozogitza, pila bat itxen zauela, era geroz eta gutxiago. Orduan, ez dakit, denborak aldatzen doiaz, belaunaldixek bebai, badauki bere, ez dakit, euren kosinatzeko estilua, eta modak, bai. Bideatzen dute nola kozinatu, ez? Azken hor pixkat egiten da. Egia da, nire belaunaldia izan ginen, guk ezagutu genuen Ferran Adriaren buna, ez? Eta jende asko, jatetxetan nire lagunak eta jarraitzen dutela olakoetan, badauzkate olako gauzak eta olako iturritetik, eta bestatzu bai ikusten da asko, bueltatzen ari dira lehengora, betikora. Beraien hasietan ezagutu zituzten jatetxeak, hasierak hasi ginenan menuekin, eta arrain sopak, ez dakit tripakiak, txalmasaiak olako betiko gauzak, hortara pila bat ari da bueltatzen, orokorrean, eta hortan, baina ikutu osasuntxu ero garbiago batekin, koipe gutxiago, eta ze hori, ni horatzen Frantzian egon ginenean, Michel Gerarrek herri berdinean zeuzkan 3 jatetxe. Zan, bat, 3 Michelin izarretakoa, gurineak ez da gizar pila bat oso frantzesa, gero zeukan beste bat, tradizionala, non basurdea, ahatea eta zure aurrean erretzen zizkizuten beko zuan, eta gero zeukaten beste bat, zala garbia, ero dietetikoa. Eta zan, 3 Michelin izarretako jatetxeko errezetan antzekoak, baina gurina, esne gaina eta olakoak henduta. Orduan badago, betiko errezetak hartu eta garbi aldera egiteko joera bat ere badago, ez? Gaur egun, osasunari pixkat gehiago behiratzen digun hortan, ez? Bai, nik uste gaur egun baiet, eta batez galdatzen botzazu, gaztia izeko sinatzen dauen eurek etxien, ez? 20-35 urteko holan belaunaldi horretan, ez dakiz Z, X, ez dakiz letra jarri dutzen ja. Galdutan naur. Milenialak, Z, horrek 20-35 urte bitartien, honek esaten dago azkenean belaunaldi honek 2008ko krisia bizizabiela bai unibertsitate garaian, bai igual eurak oso gaztiezien, baina euren gurasuak igual langabezian, krisian, euren familian ez dakit kaleratzeak eta pairatu zituzten, orduan igual bizizien gehiago austeritatean, gero 2008ko pandemia da krisia, euroia lanien hasi zienian, bizi izan zabien, orduan euren kozinatzeko estilua bebai, ordoia laulan. Claro, karro erdia, komuneko paperarekin beteta joan, eta orduan janarirako gehiagizan, toki gehiagizan. Hori da, orduan ez dakit, hori bebai esaten daue, krisiak eta itxen dagoena. Horrek nahi ez eragin behar du, ez? Guk gure amamak eta gure itxitxak errazibila eta bizi izan ostien, hori bebai ez? Zukontxa, amamai da entzutu zuolako gauzak. Eta dauenien, dagoena jan, beti, jan. Eta, gero, jenteak etzekien askotan, jaten zuena, gero, zenbat egun gozan jan gabe. Bai. Eta zuk hori txipori buruan daukasunean, ostra, zaila da hori, ez? Dago, janaria daukau. Artu taurreko dana, jan. Ja, tendentzia aparte, nik hori ustot, jende pila batek, badukala, hiltzatuta, janen bidala, ez? Nik askotan ikusten dut, ez dakit, nire ilobak eta hori, igual, jaten daue, baina platerko, ez dakit, plateran erdixa. Eta bihartzen jake, baina jan, eta ez dauko gozarik, baina janen bida. Gozez ez da hilko, inobez, gaur egun 2024an, Euskal Herrixan. Bitu, nik animaliekin egiten du konparaketori. Txikia, gumea ez da izan, berantzakoak indabil tripetatik eta, arroz txuri pixkat jan da, ez, baina pixkat jan bestela, txakurra, gaizki da bienen tripetatik eta
igual ez da, egun guztia jangabe egoten dira. Eta ez da, egun batero bi jangabe egon arren, eskara hilko. Ez. Eta gure, ez da, daukau txipi hori, baina indarra beharko duzu. Amaman gatik, airiten gatik, eta ez dakit, herentzia horregatik, ez? Bueno, guk, mauka batean, ikusten duzu, nahiko likido geratzen dela, eta hemen, nire gomendioa, erdiraino ero bete, eta hobeto geratzen, oin askarringo dugunez, bueno, labera sartuko ditu, baina berez, bestela, txorien beste batean, izango azan hau ingo nuke, olako bi molde izango nituzke, bat hartzitzen utziko nuke ja, pare bat orduz, eta bikoitza altzatzen da, onartzen dizut, bikoitza altzatzen dela, eta bestea da hori, labea 180 gradutan daukat, eta 12 minutu barrura jongo da. Atarako du, utziko dugu epeltzen, eta gero, bueno, izango da azkenean hori, almibarrau, ja, ikusten duzue, nola irakiten hasita dagoen, irakiten hasten danean, itzaldu ingo dut, eta esan dakoa. Hemen, larain japatxarra gehituko diogu, eta ez dugu utziko lurruntzen. Moskorra deitzen da. Baina, bueno, ez alkola dokalako, nahi izan ezkero, eta espasaigu alkohol ikutu hori izan dezan, irakiten utziko genuke denbora gehiago, ero hau, aparte hemen, bera bakarrik lurrundu, eta listo. Berez moskorra ditzen gako, nun baiten edan dauelako, naiz eta horrek likorerik edo alkoholik ez izan. Kasunetan badauka, baina, zuken zeik bizkotxo moskor bat ume batentzako. Ez dauka zekusi, lehengo astean, ostialean itzeiten duen, zazan elefantean edari hori eraten zutela hori. Amarula. Fruta hori. Bueno, esan dakoa, 180 gradutan labea, hau, itzalduko dut, eta 12 minutu labera doa. Eta gero, oin jungo naiz, gure lagungarri moduan, txantili krema, 12 minutu jarriko izkiot. Beraz, honek moldeiak donete txikixenak ez tozu erabili bier. Ez, ze bak usatik, kontua da gero, esne gaina eta fruta barruan sartu behar dizkio da. Erdian geratzen den borobilean... Txikitsua da, hau. Bai, hori da, nahi ditut horre sartu. Orduan, behitu, eta hauek izango ziren patri. Honek... Sube bai trampetan ibiltzen zara, baina, a ber, haune die ja hartzitu direnak. Eta, moskortzen dauzkat, ez direnak hartzitu. Eta ze pasaten da horrek ez diela hasi edo? Eta honek... Askoz ben lau hauak dauz. Honek dauz askoz, egitu, Horrek altu edi, Ekusi? Badu desberdin jasuna, Eta nik uste, honek badauka nik beti oroitzen dudan babaren itxura gehiago, zabarinana. Honek askoz gehiago zurgatuko du, hemen sartuko dugu, eta ni bestea... Hau da, barkatu ez, Igor, hau da almibarra bardina. Hori da. Bai, kontua da, hau etxean inuela, eta etxean azukre beltza daukadala, eta horretira marrixo. Baina bestela, berdina... Ez da denbora gehiago utzi otzazula. Ez, berdina. Ekuste zu, hemen daukagu izarra, hemen dauzkagu bolatxoak, kanela darra hor non baite gongo da, laraina sala hor non baite gongo da. Eta nik, frogain ondoren, gomendatzen dizuet esan doko, erdiraino bete, honek 2 ordutan ero, kanpuan, altzatu bikoitza eta ero berdina. 12-14 minutu asko jota, 180 gradutan, eta ero garrantzitsua. Ondo, moskortzia, eta hori, honek zurgatuko du. Eta hemen, hemen nahi duana da gero, esne gainarekin, ingo duna da, mermelada honi, almibar pixka bota, eta horrekin moskortu ondoren. Margotu ingo dugu laranja, holan brillo berezi bat emango diogu, eta ero txantile pixkat, eta frutatxo batzuk osasuntxo jateko, Patricia. Eguneko frutarrazioa. Gure frutarrazioa, hori da. Orduan, hau, utzi da zuelan sartzen, eta ointzen ator, oskailuan daukat esne gaina arrotzeko garrantzitsua oso hotza egote. Oso ondo. Entreten ditu jendia mesaz. Bueno, oso ondo. Hitz egin dugu belaunaldi desberdinen sukaldaritzai buruz, baina badau belaunaldi bat oindala aspaldikoa dela, eta da oindala 780.000 urtekua. Eta horre die Pleistozenoan, bertan zauzen
gure arbasuak. Eta eurak ze kosinatzen zauen. Ze betidanik, gonda gure buruan hiltzatuta, aragisa jaten zabiela pila bat, eixan, eta, baina eixa da landariak, asixak, lekaliak eta olako pila bate bai jaten zituztela. Ze aurkitzu ustuzte arkeologuek eta olako arrastuak, eta baten aurkitzu zabien lanabez batzutan 650 almidoidun hasi topatu zituzten, gainera horrek hasixek ziren leku desberdinetik hartuta, orduan konturatu ziren, pasaukiela gaitasuna, hori ez, biltzeko, gordeteko, leku batetik bestera garraiatzeko, eta gainera hasixez aparte topatu zituzten tresnak. Orduan gaitasuna eta inteligentzia bebai, ostras, Oye, tresnak manipulatzeko gero? kosinatzeko eta jateko. Eres, 780.000 urte, Badie batzuk. Badie batzuk. Bai, ia Albertoren adina. Bueno, Hemen gu behin baino horietan esan dugu, paleo dieta txorienen bota gendu, norti popatik hartzera, ze hor esaten da paleo dieta ezautzen ez duzuenak, bakizu hor, esaten duzeten gizakiak paleolitikoan bakarrik proteina jaten zituela, ze isa besterik ez zuen egin, eta zerealak eta zituztela ezautzen, eta hemen 4.000 urte atzeratu zen paleo dieta, bueno, 4.000 urte lehenago aurkitu ziren ja ogi antzeko arrasto batzuk, hor Jordania aldean izan zen, ez? Jordanian eta legamiak erabiltzen zituzten, eskurrak jaten zabien, frutu lehorrak, eta, bueno. Xauena. Hori da. Segundu batzuk, hemen zahata daukagu, utziazu hau arrotzen momentu batean, eskandalo gutxeo, eta arrotuta daukagunean, mauka batean sartu eta jarraitzen du. Bueno, hemen dauzkagu gure, moskorrak hor, ondo moskortzen da, nabareitzen da, atara ditut beste hauek, eta askoz gutxio zurgatzen dute, Eta oin, asmoa da, laranja marmelada, harindu, almioar pixkatekin, eta honekin gero margotzea ataratzen ditugunean gure sabarinak edo gure moskorrak. Donutzak. Bai, donutz potortuak, Hone pixu hartu du, Hone hartu behar dut lehen, ez eukatela, hau komeni da uste haulako sare baten gainean ero pixkat gehiagizko likidoa kentzeko, baina, guk ondo moskortuta nahi dugu. Eta usaina ona, goxua. Bai. Eta hau, bigarren atera, eta oin, marmeladarekin margotu, txantilli, pixka bat, Erdixan, Erdixan, ero gainetik, ero kusiko du, eta ero fruitu gorri batzuekin apainduko du. Ose ona. Gaina? Gaina, holako moldiak eta, ez dakit, egon zan denbora da bat, hori donutzak eta pila bat itzen zela horan osasun aldera ez donutzak hemen txorien egin ditxukun bezala noiz baitz. Kuian ero izen dituen zuk, Bai, nik inaben kuia erreanak, igual berriz eitxe ditxutolan ez txorien, baina asfaldiztutela itxen. Bai. Eta egon zan denbora guztetan gatela, gainera hori datilekin eta holan gozo osasuntxu aldera. Egiza da, astelen gozoetan ez dugula holan gozo osasuntxurik itzen. Proposatzen dutzu. Azukre barik eta. Proposatzen dutzut egunen baten, astelen bat, engeikela holan, ez dakit. Gozo osasuntxun batekin. Vale, bai. Ekarri, benetan ez dugula ekarri batez? Gustuta, zigarenetik atal honekin, ez. Bueno, nik ordan hau osasuntxun gut, bale? Ai, ontxe, mugurdi da... Eta honezela ditzen dira. Eta abiekin. Baina... Hainbeste ez negain botoitxokin, desde luego. Fruta! Joaniko nahi mugurdiak. Bat? Bi... Abia... Mugurdia eta holan aldatzen joan. Abia... Mugurdia... Abia... Errepikatuko dira. Mugurdia... Ba hori ezer barik. Hala! Holan geratzen da. Eta hemen... Borrela jarriko dizkigu. Abi batzu. Fruta, azkenean, hau da, gure eguneko fruta razioetako bat, egunean borja behar ditugu,
Baina nik uste dut, postre danek, txokolatea eraman bidauela. Bai, ointxe hori etorriko da. Eta hemen daukazue gure sabarin tarta laranja lurrunetan fruitu gorriekin. Ondo mozkortuta. Hau, koiariakin, mesedez, nahi eta nahi ez. Haundixa baina. Ez? Hobeto zatitzeko eta. Venga. Hauek, egoten ziren, moskorrek oraindik, pasteltxoetan eta bandejatan etortzen da moskor bat, beti, etortzen da moskor. Bai, oraindik jarraitzen dituzte egiten. Joa. Arra du, Bai, umela. Eta zati pikatzen duen, Patri? Ez dakit, uste dut pipermia sartu dut zabazkenien, ez? Justo Alberto bitzen ezaguenien. Alberto lemunean, tandorio jaskoa probatu zuen. Eta oraindik gaur, erdi zerritan etorri da azte burutik. Ordu erdi egon zan hor. Da, ontxe txokolatearen ordua. Gora brownia. Gorra egun da bat programa. Badau, abeslari bat, tra, esaten da hona. Ni dakit hori, zu eta Julen negatik. Ni bestela lehen, hemen txorienen entzunen lehenengo aldiz, Rosalia. Bueno, Rosaliak, sare sozialetan, brownie, txokolate krema brownie bat inzauen, baina nik beria naiz eta berak, hori ez dakit, asko disfrutau, nik uste lehor xamar. Oso. Beraz, etorri gara, errezta hori hobetzera. Hau da gure bertsioa. Lehengo hasiko ditugu gurina pomadaeran azukre beltzakin eta bainiladun azukreakin. Gero gehituko ditugu arrautzak, txokolate krema, irina, txokolate zatitxuak, nahaziko dugu dana eta 35 minutu laberatuko dugu 180 gradutara. Brownia, listo. Beraz, hemen txaukat gurina hori pomadaeran hotza baino, zeulan, errexagoa ingo dalako. Eta errexauna hasiko da azukriakin. Nik hau, eskuekin bebai. Egin daiteke, bai. Bera, alaska, egia esan, brownie bat, berez bizkotxo umel bat da, esea da, txokolatezkoa. Legamia ez daukana. Legamia ez daukana. Intxaurrak izate ditu normalean, guk txokolate pinportak ero botako izkigu, txokolate beltza eta txuria izan aldu. Honek urrak ditu, baina hor krema bihurtu da. Eta bestalde izaten da hori txokolatea, eta gurin pila bat izaten du, txokolate eta gurin pila bat, eta azukrea bai. Guk hemen, izate, azukrerik ez dauka. Ur krema, gaur egon kakao eta ur kremak izaten duen azukrea, desenteko izaten dela normalean da. De hecho hori, errezeta birala bihurtu dana, da hau, arrautzak eta irina. Bai, neurria egiten du. Ur krema poto bat, 350 gramokoa, horren erdia irina, botatzen dio, 3 arrautza, dena nahazten du, eta labera saltzen du, eta gero, hortik ateratzen danarekin, ustut, hori inauguratu dutela horre eraikuntza bat horre, eta lehenengo adrilua, brownie pusketa hori izan da. Esa ez, argamasa dala esaten? Hombre, nik berak egindakoa ez dut ekusi. Ez dut ekusi nola emaitza. Nik ekusi nuen hau, enteratu nintzen, Abokados programa, ETV-bikoan, egin zuten, eta horre lasarteko jatetxe bateko sukaldariak egin zuen, berak. Eta nik ekusi nuen zerratera zitzaion, ari. Esan zuen, egin da, 80 gradutara, 20 minutu ere zaizat. Tatara zuen, da, arek esan zuen. Ez da txarra. Txarra ez da hongo, noski? Ur krema, arrautzak eta irina, zaporea zena zeukan. Ur krema eta txokolatearena. Baina lehorra ikusten zan. Gehiago zan bizkotxo, txokolate bizkotxo lehor bat, ez? Eta, honena egia da, tipa nik bideoa pixkat ikusi nuen, eta niko parregarria da, tipa gain, xelebrekeria egiteito, atzamarra bebai, uste erdia atzamarraken garbituta jaten duela. Ez gen naturala da, etxian ingo zinuna, ez? Olako, goiarrakada bat pertsonako.
ez? Bauz, koiarakadak eta koiarakadak, ez? Bai, hori... Txokolate ur krema nutrizionistak esatatu, baina, koiarakada bat bakarrik, egunean. Bai, ero fruta pieza bat. Hori da. Angurri bat, osua. Hori da, hartu, eta mugurri bat. Anana oso bat, ero meloi bat, nik hori ezagutu dut, arratzaldean, meriendatzeko fruta pieza bat. Eta, ostra, meloia, angurria, anana, eta gero berak esan gaina, ez du jango sagar bat bakarrik, ez da? Meloiak badauz horretxik. Hola, Kantalupa, korrek meloitxua. Bai, honen, nela uno honen sagar bat izango zen, kilo bat sagar. Olako pieza txikia direna kilo batera izango zen, eta bestela, bueno, anana bat, osoa, azken fruta jaten egera, zuntz pila bat, ur pila, gehiena uneko haundi bat ura da, en fin, batzuei idatzin bar zaiela ez, fruta pieza bat eskatzen dugunean, izan bar da udare bat, zagar bat, laranja bat, musika bat, horrelako zerbait, bestela ez. Eta hau, oran, ondo geratuko zan, bakarriko lan ogitarteko baten, barruan. Bai, hombre, arrautzak enduta. Arrautzak enduta. Bueno, baina bestela. Eta ontsi gehituko zau. Ja, brownie batek, bekatzen dagoen, holan, pastel bihurtzeko. Irina? Irina putxo bat, gordeko aputxo bat gero, hor jarteko, eta txokolate dantakak bebai, txokolate geixau jarriko zau. Bai. Hemen intxaurak ez ditxugu aurkitzuko, holan, koska itxen dugunean, baizik eta kurruskara izango da, honek, txokolatiak. Patri, orduan, lehen egon zaren esaten hori postre osasuntxuak eta holan garbiak egiteana, oraindik ez da hasi, ez? Ez, oraindik ez da hasi, horregatik ezagutu da, beste egun baterako. Eta bisok ados jarteko. Duda jarri naizea, esan duzun, nik gaur hasi behar nintzela osasuntxuak egiten da hori. Ez gaur, ez gaur, bale, ados. Ikusten dan bezala? Baina, Patri, a ber, hau, normala moduan, eta nire buruan sartzen da, hau ez dugu astero jango. Hau noizean behin pusketa jateko, bueno, segatik ez. Ze batzutan, bado jende bat eta, lehen esan gendu lemunean, ez? Dieta hitza da itxusia, ez? Eta buruai bueltaka ematen egotea, palmera bat, txokolate palmera gustura jango nuke, baina ezin dut, eta ez da gizar da, hori zer? Hori daubea, ero palmera pusketa bat jatea. Hor da gauzia, Zigor, izatean noixian behinko gauzia. Zegero bebai, aitzakia da, eta hori nutrizionistek bebai esaten daue asko aitzakia da, bueno, egun bat bakarri da, baina azten zara egun bat bakarri da, horrek egunak gehitzen, eta hastian lau egun die. Jente askok, ni laguna dauzkat, erretzea utzi nahi izan dutenak, eta utzi dute, egon dira, agian hilabete erregabe, eta ero, badanako dati, batu gara lagunak txokuan ez da izan, zigarro bat. Bueno, ez da izan. Urrengo batian beste zigarro bat. Eta bat, eta azkenean, gehitzen soiaz dana, eta azkenean ez da bat. Azkenean da, berriro erortzen zarela, eta, neurri askotan, hartzea saia da, baina, saiatu gara bintzat, Bentxe, irina purtxo bat, Alkondara. Erderaz esaten, nolako bat da, ez? Alkondara gizemuzia doka. Kukolan ikasi genduen bintzat. Gure garaian nigo garatzen naiz, denai, gurina eta irina eman behar izaten zitzaion. Geruza bat, gero, ez itxasteko, noski gaur egungo sililikon asko moldeak eta ez geneukan. Nik lehenengo esautu nuen holan silikon askoa, eta orduan kriston berrikuntza ziren honek papera, labeko silikona horrek, silpat deitzen zala, horrek esan silpat, gaina zan marka bat, eta horrek itxe zituen, da gu bihurtu gara azkenean ez aluminio papera, Reynolds papela, ero albal papela dako zuen. Reynolds, nik hori ez dut esautu. Reynolds, hombre, Miguel Indurensek putan ibilizan Reynolds da ero banizto. Eta zenba gauza dauzkegun izenagatik ezautzen ditu marka baten izena, Kleenex. Eta esan beharrean, hori da, mukiak paperezkoak, eta dodotiza zer da, badano dakigu. Moldeko gia zein da, bakizue. Hori da, brownirik egiten ez dakitenena. Hori da. Ebentxe, 25 minutu, 180, eta hori, brownien jadagoenean, bueltako gara. Bikain. Hau tipiko izaten da karratu txotan zerbitzatzea. Da hola mendiako lan, ez? Bakoitza mokadu bat hartzeko, ez? Aukeratzeko baldin bakotzeu, Zigor. Bai? Hemenguak, ertzietakoak, lehorragoak. Die lehorragoak. Eta nik bete aukeratzekotan, aukeratzeko hemenguak. Hola, ertzerik ez daukana.
Eta hau, 101. programan doainik oparitu dizuego, truko hau. Horrela, Tra-tra! Tra-tra. Azkenien ikasin barko da abesti joi. Gero, sartu inberna ez interneten abesti hori entzuten. Ez daite entzun duten inoz. Osori. Zuzulako umela dagoen barrutik. Bai. Naiz, azkenean bizkotxo hori da, brownia, ez? Jendeak ez pentsatzeko, brownian ez du balio, bai, hau jakiteko inda dagoen, labamba sartu eta garbia atera behar da. Ez. Brownia zikin atara behar da. Eta hementxe, ur krema brownia. Orduan, hau da honena? Alberez eskuakin jaleika, Baina, bueno. Huesga, Rosalía, padre. Ai, ama. Jo. Nik orain daukat. Nik ez dut atartzen, Tio, nik ere zapolez dut. Daukat orain dik, ostirareko jaskoaren pizanteagoan. Bai, ez da. Eta ez detatzen. Bueno, ahaztu oiasko hori, joan zan astekoa da. Aste berri hasi dugu, eta bixar martitzena, bueltan izango gara, birrezta oso goxokin. Bizan, eta bihartela. Biarte.